bizitza guztiz aldatu gaten egun bat. Niretzako lehen nintzen persona bat edo zerreitzeko gai nintzena, hobeto txarro, baina edo zerreitzeko gai nintzena, eta egun horretatik aurrera ez naz gai edo zerreitzeko. Eta asko balintzatu osten istripu horrek nire egunerokotasune. Orduan, bai uste dela, egun bat, beste gauza asko ikasteko bale izan doztena, edo nire buruaz konfiantza puntu bat, edo aurrera gauzak ateatzeko bale izan edo irakaspen pilo bat emodoztezena, beste gauza asko baloratzen adibidez, baina ez da egun zoriontzun bat niretzat. Da egun bat niretzako nire bizimodua guztiz aldatu zana, Ibonek esan du bezala bilo kanputatua geha eta horrek bizi kalitatea aldatu iteu, adaptatzen ikasi berdezu. Behai heldu osala gertatzen zaion orduan ja bizitza askoz gehiago sakan inda. Ni guaindikan neon ikasten, ikusten zein itzan da zer nahi nun. Orduan, ez dakit, baina bai izango beti egun bat horre hongoana. Azkenean gure bizitza guztiz aldatu zuen. Bai, dudari barik. Ni guztiz moldatu biharrak nire bizitza. Gabetan esnatzen zaren komunako guaz eta muleta behar hori komuna juteko edo ez dakit, oin egun batzuk inditxuaz etxetik kanpo eta beti muletan pendiente o baterizik gaztatzen bako hankari ostresto kargau da patapalo bat emoen hori hor eta orduan horrek asko aldatzen dago egunerokotasun hori. Neuri eta familixe eta bikotiai. Eta nire kasuan nik ikasi berzanun gauza pila bat, ni eskerra izan naiz betitik, baina egunerokotasuneko gauza txikiak hortza garbitzen aztetikan kulerua jastea edo dana hasieran behintzat ikasi arte esku batekin iten niretzako izan oso dependiente eta hori ere oso frustrantia da. Bai, eta nahi oso independienti zen. Claro. Zu zeure kabuz nahi zuzen gauza, baina askotan ezin duzu. Orduan laguntzi eskatu bizu eta ez da erreza. Horrek denbora duzen buelta hau ere itzotzu, apurtxo bat, ezintasun horrela, frustrazio horrela, mala hostia horretara, ez. Nire lehenoko bizitza normalea bueltatu eta beso pusketa falta zait. Eta psikologikoki bai behar zanun laguntza asko. Baina ez, onartzeko bezua falta zaitela, baizik eta gehiago, ez nula lortuko familia hori, edo nire lagunak ez zielako maiteko, eta holako gauzak, azkenean burutikan pasatzeian barbaridade pila bat, baina hori danare espazu lantzen, bai. Ibon, bizi zeudet hanka moztu dizugu, zan ziaten. Eta emaztea zehola hurren goratzen az, desan niola, nire topo beste bat, nik ez dut desertarako balio, esaten, baina mierda. Onartze hori, ja ez dela bardina izango, sekulo. Bai. Eta ustot eskaini inbiko litzakela, edozein istripu potente eukitzen duen personari, laguntza psikologiko bat lehenengo gunetik.